Gero, errean gaiztarro, familiak ere, Bai, nahi pena eman haute gaiztarron familiak. Fausto, bueno, gizon... Bai, majua zan, bai, eta gainea, haizu, ia renterikoa zan, Fausto. Eta hauz asko inditu horre Faustok, bida, hor zegon urkia bat, bere administradoria zan. Jean-Pierre beste bat zan. Eta horri ondidia, bere seme alabake, Jean-Pierren alaba da eskonduak Zubizarreta batekin. Oan Donostin bizidia. Baina hor, el chato deitze zioten Agirre Zabala ua hilda, neska batekin errenteko pasaikua bega zan, pues arrekin eskondua zegon, pues laundu indiote, osea, ua zan, aina bat zaukan, aina Margarita, gaitarrok eta bere alaba, hiru mutil imizi eta gero hiru alaba izan duzitun. Pues haien arreba, pues, mutil horri, gaitarrok bere seme alabakin bizi izan, eta estudioak eta gauzak eman diote bereakin. Oseak denak egin dute, eta laun asko. Eta bida zango zute, eta gaitarrok emate zitun, urtero, eguarritan, txesto batzuk. Aginaldo bezala, txestuak, parrokilai, pobrientzako emateko. Eta urte batian, kontuatu ez, gaitarroi esan zioten, zeni emate zion txestu hori. Eta Andriua zeon, gerran onduan hor, desbalijatu eta dena intzioten gaiztarroi, zaukan behak oilaskuak eta dena jantzi joten, etxia buruzgoar jarri zioten palazio guztia, eta ua jotezan garbiketa. Osea, limpia platos eta gauzoiek. Eta enteat, misilan, harrek zakazkin, Andri horrek zakazkin, pues, bost semea daba. Gizonak lan egitezun en Tomas Altuna, marmuletan, diraskoik ez. Eta necesidadian zegoen. Eta esan zion gaiztarrok Don Zakariaseri. Este nahi emate Andri honi xestua. Hombre, emate maiozu, aurten eman dizut, baina datorren aurtean ez dizut inortzentzako emango. Eta Don Zakaria izan zeion zergatik da. Pues esan zuen, bueno, aurten eman diot, baina datorren, eta izan beste unian, eta zuretzako ez dago. Oi, zergatik. Eta esan zion, ez dago bestela ez do, eta gauz horiek. Eta gero, gaiztarro, klaro, gaiztua zan. Baina ez da gaiztua, zuk zein diozute. Nik, baina, behare zerbait inbiatzun, hainbeste gauzak inditu, hasi que hainbeste gauzak india, pues, oain zer inbiazute, zergatik indiozute gauz horiek. Horrengatik esate zut, gauz horiek ikusin behar dira, bai.